Idiazabal jatorri izenaren sari bilduma egun batetik bestera handituz doa. Nazioarteko lehiaketa batean parte hartzen duen bakoitzean arrakasta lortzen du, eta estatistikek horrela frogatzen dute. Saridunak gaztandegi txikiak izan ohi dira, eta hori azpimarratu behar da. Saririk gehienak irabazten dituena ez da ekoizle bakar bat izaten. Gure herriko artzain askoren etxeetan diploma, domina eta garaikur ugari ikus daitezke. Munduko lehiaketarik garrantzitsuenetan irabazle gertatu diren froga. Azken bi adibideak, Eulateko Ricardo Remiro eta Galarretako Azkarra gaztandegiak ditugu. Erromako lehiaketan arrakasta handia izan baitzuten. Galarretaraino, Arabako herri txiki horretaraino jo dugu, arrakastaren sekretua jakin nahian. Eta beste hainbatetan bezala, arrakastaren arrazoiak betikoak direla ikusi dugu. Gogor, ilusioz eta arduraz lan egitea, eta mendiko larreak eta hartaldeak behar bezala gobernatzea. Gazta egiteko sasoia denean, Asurmendian aiak goizeko 7:00 ardiak jezteko gelan ditugu. Egunak hemen luzeak izaten dira, eta eguneko lehen zeregina hori da. Lan jardunaldia goizeko 7:00 hasten da. Ardiak jezten hasten gara, eta 9:00 aldean amaitzen dugu. Jaten ematen diegu, eta gero gazta prestatzeari ekiten diogu. Gero erakutsiko dizkizuet instalazioak, ardiei jaten eman eta gero. Esnea bota eta gazta prestatuko dugu. Gorkak eta Ibanek ez dute hartalde handiegirik nahi, baina bai emankorra. Urte gutxiko ustiategia izanik, garrantzi handia ematen diote hobekuntza genetikoari. Arrekin, ardi zaharrekin eta ugaltzekoekin guztira 320 buru ditugu. Gehienez 225 ardi jeztera heldu gara. Gaur egun 217 ditugu. Ardi gehiegi ez ditugu nahi, gutxi baina onak. Eta gu gobernatzen ditugun hartaldeak hoiek dira. 320 ardi, ahariak eta gainerakoak barne. Bien artean eta euren aitaren laguntza estimagaitzari esker, artzaintzaren ohiko zereginak eta gaztandegikoak egiten dituzte. Iban artzaina da, eta Gorka gazta prestaketan espezializatu da. Duela 30 urte gure aitonak ardiak zituen. Saldu egin zituen eta aita industrian lan egitera joan zen. Gero duela 14 urte nire anaia ardi batzuekin lan egiten hasi zen. Arantzazuko artzain eskolan apuntatu zen eta hartalde bat gobernatzea erabaki zuen. Gero, harekin elkartu nintzen, 2010 urtean hartalde bat osatzeko. Eta orduan ni ere artzain eskolatik pasatzea erabaki nuen. Eta etxalde hau eta gaztandegia sortzea erabaki genuen. Ardiak lehendik zituena nire anaia zen. Bera da artzaina. Nik pixka bat laguntzen diot, baina ardiekin mendira irteten dena, bera da. Ni gaztak egiten aritzen naiz. Ardiak jezten bukatu ondoren, ganaduari jaten emateko lana hasten da. Eta gazta on bat lortzeko beste zeregin garrantzitsu bat, ukulua garbi-garbi edukitzea. Gatzagi naturaletik eta ardien errapeetatik iristaitezken usainak ekiditeko, higienea ezinbestekoa da. Gaztandegian garbitzelanak zorrotzagoak dira, higiene handiagoa behar baita. Esneak temperatura egokia erdiesten duenean, gatzagi naturala botatzen zaio. Idiazabal gazta on bat egiteko lehenik hartaldea dago. Ardiak ondo zaindu eta ondo eman behartzaile jaten, esnea ona eman dezaten, esne garbia. Bestalde, gaztandegiko instalazioak eta tresna guztiak ere garbi eduki behar dira. Esnea ahalik eta gutxien mugitzea da garrantzitsuena nire ustez. Guk behintzat hori egiten saiatzen gara. Ardiak jetzi ondoren, esnea zuzenean eramaten dugu gaztandegira, askara, eta ahalik eta gutxien mugitzen saiatzen gara.
Ardiak zein arkumeak garbi egotea garrantzi handikoa da gatzagi natural ona lortzeko. Higienea ere oso garrantzitsua da prozesu osoan. Egiten dugun produktu horregatik da hain zoragarria. Azkarran urtean 5 hilabetez egiten dituzte gaztak. Eta hasieran, egunero egiten dituzte. Otsailetik uztailera egiten dugu gazta. Eta 2 egunean behin egiten dugu. Hasieran izan ezik. Hau da, aurreneko 2 hilabeteetan egunero egiten dugu. Askan esne guztia sartzen etzaigulako. Eta gainerako sasoian 2 egunean behin egiten dugu 4 jetzialdirekin. Gaur prestatu dituzten gaztek, Euskadiko hiriburua izango dute jomuga. Andaramari zuriaren jaietan salduko baitira. Egiten ari garen gazta, Gasteizko jaietarako egongo da prest, abuzturako, abuztu hasierarako. Eta gazta egitean segitzen ditugun urratsak hauek dira. Orain, prentsan sartuko dugu gazura kentzeko, eta segituan gatzetan sartuko dugu. Kilo bakoitzeko 12 orduz izango da hor. Gatzetatik atera ondoren, xukatzen utziko dugu giroko temperaturan, 4 ordu terdiz edo. Eta gero egurasteko ganberan sartuko dugu ozten bakarrik ezetasunik gabe. Jarraian 48 ordu igarota, gazta kontzeko ganberara eramango dugu, eta noizean behin bueltak emango dizkiogu. Era bat ondu arte, 61 egun igaro behar dira. Eta gaztarekin egiten dugun prozesua hori da, uretan sartzen dugun arte eskuila batzuekin ondo garbitzeko. Lizunak kendu, ontziratu, saltzeko prestutzi eta merkatura bidean jartzen dugu. Galarretako gaztandegi honek bere 3. denboraldiari ekin dio. Artzain eskolan ikasitako guztia dute gogoan gazta prestatzeko orduan. Dena den produktu hau nolabait esateko bizirik dago, eta ondorioz, Ibanek eta Gorkak egunero berraztertu behar izaten dituzte gauzak. Gazta prestaketan egunero ikasten duzu gauza berriren bat. Guk urteak daramatzagu merkatuan, honako hau gure 3. gazta denboraldia data. Nik ganberatik eguneroko lizun berberak atera arren, gauza bakoitza berdin-berdin egin arren, ez da berdin-berdin ateratzen. Egunero akatzetatik eta ondo ateratzen diren gauzetatik zerbait ikasten duzu. Esnea gazta bilakatzeko orduan, egunez eguneko lantxoetatik gauza asko ikasten dituzu. Ardila txartaldeekin lan egiten denean urte osoko lana ziurtatuta dago, baina denboraldiko lehen gazta prestatzeko unea iristen denean, une hori oso berezia da. Artzainak urduri ibiltzen dira, eta haientzat harrotasun handiagorik ez dago bezeroak pozik ikustea baino. Nik 2 urte daramatzat, baina gero eta urduriago jartzen naiz. Hau da, lehen gazta ateratzen ez den arte, gatzunetik atera eta biribila dela ikusten duzun arte, ni oso urduri jartzen naiz, benetan. Une horretan larritu egiten naiz, gure eguneroko ogia hartzainena hori data. Gauza kondo egin nahi dituzu, eta denbora luzea egon bazara gaztarik prestatu gabe, gauzatxo batzuk ahaztu egiten zaizkizu. Gure gaztandegira gero eta jende gehiago etortzen dela ikusi dugu, eta hori oso pozgarria da, zure produktua gustatzen zaiela entzutea, gaztekin lan egiten jarraitzeko animo handia ematen dizu horrek. Egin beharreko lana gogorra baita, gaztak saltzea lortzen duzun arte. Gazta prestatzen amaitu ondoren, Iban ardiak ikustera joaten da. Ukuluan daudenak eta haren aitak mendira eraman dituenak aztertzen ditu. Gaur ez da mendira igo, baina ukuluko bisita ez du barkatu. Hobekuntza genetikoaren garrantziaz hitz egin digu bertan. Nire ustez, genetika arloan egiten den lana ezinbestekoa da, dela ekoizpenak handitzeko, dela esnearen kalitatea hobetzeko.
Lehen etxean lan egiten genuenean, nikan banan-banako azterketak egiteko modurik eneukan. Baina ukulu berri honetan lanean hasi ginenean, jeste makinarekin eta bar, esnearen kalitatea hobetzeko programa batean apuntatu ginen. Hilero esnearen kontrola egiten dugunean, ardiei lagin bana hartzen diegu, eta orain bat gauza aztertzen dira. Bakteriologia, koipea, proteina, zelula zenbaketak. Zelula zenbaketa batean 500 gorako emaitza ematen duten ardiak tratatzen saiatzen gara, eta hurrengo kontrolean emaitza bera ematen badute hoiek baztertzea da onena. Horrela esnearen kalitatea ziurtatzen dugu zenbait arazo ekiditeko. Gaztak puztuta egotea, usain txarrak edo zapore arraroak egotea, eta abar. Ardila txartalde batetik emaitza onak lortzeko, elikadura beste giltzarrietako bat da. Kalitate handiko bazkak erabili behar dira, batez ere esnea ekoiztea ari garenean. Bazka oso onak behar dira esnearen kalitateari eusteko eta ekoizpen kopuruei eusteko. Kalitate honeko bazkak erabiliezik, ekoizpena berehala jaisten da. Bazkak, pentsuak, dena. Ardia oso sibarita da, ondo janezik, berehala uzten dio esnea emateari. Gaur salbuespen modura txandakatu egin dira eta gorka igo da mendira. Hemen ardilatxa bere giroan dago eta Euskal Herriko izadira, orografiara eta eguraldira ezin hobeto eginda dagoela ez dago dudarik. Ikustaldia amaituta, Gorkak eta Ibanek etenalditxo bat egin dute, Erroman lortu duten saria hitz egiteko. Erromako bezalako lehiaketa bat irabazteak onura handia ekarri digu. Aste honetan askoz gehiago saldu duguta. Komunikabideetan oihartzun handia izan du. Horregatik, azkarra izena hor agertzea guretzat asko da. Duela 2 urte lanean hasitako 2 gazte baino ez gara. Eta gure produktuaren izena han-hemen entzuten hastea, Idiazabali lotuta, hori guretzat asko da. Biek oso garbi daukate. Euren arrakasta, Euskal Artzain guztiek egindako lanaren emaitza da. Jatorri izenarentzat ere asko da. Azken finean, parte hartzen dugun lehiaketa guztietan gu garela edo beste gaztagile batzuk direla, baina beti agertzen da Idiazabal jatorri izeneko norbait. Eta horrek oso irudi ona ematen du Euskal Herriari buruz eta hain ilusio handiz egiten dugun produktuari buruz. Guk egiten dugun lana eta lankideek egiten dutena nazioarteko sariekin oniriztea ezin da hitzekin azaldu zer den. Euren lanbidea gogorra dela onartzen dute, baina pozak ere ez dira nolanahikoak. Eta gizarteari artzaintza babesteko eta gazteei animatu eta sektorean sartzeko deia egiten diete. Artzaintzak lan asko eskatzen du. Egia esateko ardiek lan bikaina egiten dute gure mendietan, dena txukun utzita. Eta horrezkain, produktu zoragarri bat ere ematen digute. Horregatik artzaintzari eusten jarraitu behar dugula uste dugu, eta gazte jendeak gurearen antzeko erronka egin behar luke, Idiazabal gaztaren alde eta gaur egun daukagun filosofiaren alde. Oraingoan Azkarra eta Remiro izan dira Erromako lehiaketan arrakasta lortu dutenak. Baina gizartea oroar, oso harro dago Euskal Herriko artzain guztiez. Idiazabal gazta jarri baitute munduko goi gastronomiaren erdian.